lehenengo saiora, berdintasunerako zerbitzua bultzatzen duen emakumeen jabekuntzarako eta enpoderatzeko berdintasunerako eskolaren ikasturtea aurrera darrai, eta gaurkoan dugun gaia izanen da nesken eta nerabeekin izaten den jasarpena, izaten den indarkeria, bulin edo eskola mailan ematen den jasarpen hori aztertzea eta horri nola aurre egin planteatzea. Horretarako, printzipio ziru islari genituen, programan ikusten zenuten bezala, baina gaurkoan Bea Ogartek ezin izan du etorri, gaixori dagolako, eta orduan kontatuko dugu alde batetik Make, Irigoyen Perurena, eta Zurine Estibaliz, txiki, printzipioz egingo dugun eskema izanen da, gutxi gora bera, 40 minutu inguruko, 45 minutu inguruko azalpena egin, bakoitzak, orduan lehenengo hitza izango du Makek, gutxi gora bera 7:20, eta laurdenean bukatu, eta hitza emango diogu Zurineri. Saiatuko gara, islariekin bukatzen, beren esposizioa gutxi gara bera, sortxiak amarrak kaldera, eta gero muga dugu, solasaldi esateko 9 arte. Orduan, nik uste dut denbora dugula, deno parte hartzeko, eta nik uste dut hori ere importantea dela. Esan dudan bezala, aurrera darrai eskolaren programazioak, eta gaurkoan gai honen inguruan, alde batetik dugu Make Irigoyen Perurena. Ni datu batzuk jaso ditut, internetetik aterata eta berarekin ere komentatu dugu zenbait gauza. Esan dezakegu filologia klasikoan lizentziatua dela eta hortik sartu zela bigarren hezkuntzaren esparruan. Bigarren hezkuntzaren esparruan sartuta berehala, harreman zuzena izan zuen hezkidetza lanarekin, hezkidetza planteamentuekin, lanean, esperientzia bizitzen, eta horrek pizkat eraman zuen, lotura zuzena duen feminismoarekin, berak esaten du, nolabait mundu bat irikitzitzaiola. Berri eraiki zuela bere egitura ulertuz, ezagutuz eta ulertuz, berak bere bizitzan izandako alde batetik diskriminazioak, ez da gauza berria, diskriminazioa jasan izatea, eta baita ere nik esaten nion, ni ja mirariak sinisteari utzi nion aspaldi, ez da? Eta, desde luego, mirari zerutatarretan ez du sinisten. Eta orduan esaten nion, aldatzeko, edo pikaz txipa aldatzeko, beti egon dela, segurazki, diskriminazio prozesu horiek, eta beti egon dela bere bizitzan, bere esperientzian, balio positibo batzuk, nolabait bultzatu dutenak, bera, eraikuntza hori egitera. Nolabait mundu sozialago bat, mundu justuago bat, eraikitzen bere bizitza dedikatzea horretan, bere lan esparrutik, eta zehazki eskiditzaren munduan bere ekarpenak egiten, eta ikasi, eta ekarpenak egin, eta berriro zirkulo horretan jarritzeko. Gauza gehiago esan dezakegu, formatzailea da, irakasleen formatzailea da, horretan ibili da, nik uste dut hezkuntzako ziklo guztietan, bai haur hezkuntzan, bai bigarren hezkuntzan, hor jarraitzen du, ez irakasle moduan, baina baita ere, beti oso lotuta hezkidetzarekin. Esan dezakegu, masterra, orain dela gutxi master bat egin zuela, ikasketa feministak eta generokoak, eta hor, beste aurkikuntza bat egin zuela lotuta batez ere teknologia berriekin, nolabait ikusita ze garrantzia duen gazteen munduan, baina baita ere zein garrantzia duen irakaskuntzaren munduan. Eta, ezin egon horretan, gauzak ere ikasten dira, ezin egon gabe ezin da ikasi, ez da, eta bera horretan dirau, eta gehiago, momentu honetan, bada, zubiak ere ikitzen eskidetza taldekoa, partaidea da, orain sartuta dago online programa berri batean, eskidetzan esku hartzen unibertsitatearekin nolabait martxan jartzen programa hori, ikusten dugunez, da gure irakasle bat, mundu honetan ekintzailea dena. Orduan besterik gabe, ematen dio hitza berari, eta gero jarraituko dugu solasaldian. Horai.
Mila esker Jose Cruz aurkezpenagatik, mila esker eskolari hemen egoteko aukeragatik, zuei hemen egoteko hautagatik, eta eskolak gure esku jartzen dituen bideoengatik hori esan nahi nuen, ze guretzat Gasteizkoak ez garen ontzako opari itzela da egiten dituzen inkimen interesgarri horien bideoak ikusgarri jartzea. Nik aurkezpen egiterakoan, horai jarriko dut, ezin egon horretan, beti eta teknologia berriak aprobetxateko gogoz, beti saiatzen naiz zerbait aprobetxagarria den zerbait eta zenbat eta jende gehiago honentzako libre uzten. Orduan, nire aurkezpen honetan, sartu ditut QR kodigo batzu ja gero eta gehiago erabiltzen ditugunak, aurkezpena beraz zuen ganatzeko, erabiltzeko behar duzuen guztietan, eta baita ere, barnean aipatuko ditudan hainbat datu, ikerketa, baliabide webgune, hortik zuzenean konektatu ahal izateko. Aurkezpenean aipatzen zenituen milariak baino niretzat, lizentziatura bukatu nuenean eta agertu nintzenean Gallartako institutuan, atzegoen Marisa hemen dago geroztik elkarrekin gaude, begiratzen bat urte, nire sensazioa zen bukatu dut, hezkuntzan nago, nire ama maistra zen, hezkuntza hurbiletik bizi dut, eta esaten nuen, latina eta grekoa irakasle nire funtzioa zein da. Deklinabideak ikasi erakutsi hori da nire lekua. Eta konturatu nintzen, institutu horretan, bakoitza bere arlotei bere erumutik egiten zituzten ekarpen guztiek bazutela marko orokor bat ezkidetzarena. Nik ez nuen hasieran, ez nuen ulertzen sobera ongi, baina poliki konturatu nintzen lanerako baliagarriak ziren baliabideek eman zidatela nire bizitzaren ikuspegi oso bat. Pieza askok enkajatu zuten puzlea ikusi nuen, eta ulertu nituen nire bizitzako haun bat gauza. Ordan ez da miraria, baizik eta momentu horretan, klak, puzleak hartu zen bere forma, eta ulertu nuen nire bizitza, ikusi nuen nire lan horren hildoa zein izango zen, eta nik latin eta greko klasikoko irakasle bezala, zertan lagunduan nuen nire bizitza hobetzen, baina baita ere ikasle hoien bizitza hobetzen. Azkenean gero etorriko ziren legea, logse, hori komentatuko du pixka bat. Ordan miraria baino hori izan zen gertatu zitzaidan. Geroztik, hasitako bideak, atzera bueltarik ez, eta hezkidetzari esker, feminismora iritsi nintzen, eta geroztik beta horreko moreak hor, eta horrek ere ez du atzera bueltarik. Nire interbentzioaren lehenengo erdia izango dira gaur egun gure komunitatean Euskadin zein den bullyingarekiko egoera pixka bat enmarkatzen, eta bigarren zatian saiatuko naiz pixka bat hezkidetzaren mundutik egiten ditugun ekarpen eta gako orokorren aurkezpena egiten. Justo dela aste pare bat, bizpahiru aste hau prestatzen ari nintzela, jasonen berri interesgarri bat, eta zen Susa argitaletxeak, Danele Sarriuarteren itzulpenari esker, Odri Lorderen poemak ekarri zituela euskerara, opari ederra. Eta emakumearen bizitza oso interesgarria denez, eta justu ari nintzen ez bullyingarekin lanean esan, uztartuko ditugu biak. Odrik bere burua definitzen zuen borrokalari, poeta, feminista, beltz eta lesbiana bezala. Eta berak ederki bizi zuen klasismoa, sexismoa, razismoa eta homofobia, esaten zuen itxukeriak zirela, eta itxukeri horien sustraia berbera zela. Eta zela diferentziaren indarraren errekonozimenduaren ezintasuna. Bullyingaren kasuan ere hori gertatzen da. Diferentzia eta horren aberasgarritasuna ezin errekonozitu eta gainera hori erabili dominazio sumisio horretan sartzeko eta zapaltzeko. Horregatik esan nuen, uztatuko ditugu biak, eta han hemenka gertuko zaigu Odri Lorde, bere poema batzun zatia hautatuak, eta bere indarra hemen egongo da baita ere. Ekarpen honetan, hezkuntza munduan gaudenok, baditugu bi referente momentuz eskola jazarpenaren inguruan. Bata da, eskola jazarpenaren kasuetan jarduteko gida, hori da, susmatzen denean zerbait gertatzen dira ze protokolo jartzen den martxan, eta gero, datu orokor bezala, daukago Isegi Beik, ateratako azken ikerketa 2012. Hau ikartuko ditut marko bezala, datuak eta biltzeko. Urtarrilean, aurten, hezkuntza sailburu ordeak, Arantxa Arrokoetxeak, hauxe zioen hitzez hitz.
Eskola jazarpena ikasleen eskubideak erasotzen dituen jokabidea da eta zoritxarrez, badu presentzia gure ikastetxeetan. Ez da unean uneko arazo isolatua egiturazko erro sakonak ditu eta, ondorioz, harekiko konponbideak eskola erkidego osoaren ahalegina eskatuko du. Eta ISEIBek bere ikerketan, azken ikerketan, ISEIBek badakizu dela Euskadiko irakas sistema ebaluatzen duen erakundeak, esaten zuen, lehen esparru pribatuko arazotzat hartzen bazen ere, gaur egun gizarte osoari dagokion arazoa da. Beraz, hori aurtengo ebazpenean ateratakoa. Garrantzitsua da markatzeko bullyingaren definizioa gogoratzea. Segurazki gehienok ezagutzen duzue, batez ere Jokin Zeberiok tamalez 2004an bere buruaz beste egitzonean, hor ateratzen gaia pilpilean, eta hor hasi ginen ikastetxe guztietan bullyingari buruz hitz egiten, hor hasi ginen planteatzen ordura arte aipatzen ez ziren gauzak, eta geroztik hasi ziren ikerketa sistematikoak, geroztik hasi ziren elkarbizitzarako planak indartzen, eta bar. Eta oraindik ere gaur egun bullyinga denari batzutan garrantziak kentzen zaio, eta esaten da, normala da, dira bromak ez dira, eta alderantziz, bullyinga ez direnari batzutan ematen zaio bullying etiketa. Orduan, gogoratzea baino ez, bullyingaren definizioan zer sartzen den. Da, persona batek edo gehiagok norbaiten kontra kontzienteki egiten duten kaltea, biktimak ezin duela bere burua defendatu, desoreka badago hor, eta hori errepikatzen da denboran zehar. Ez da batean haserre liskar bat denean eta gauzak ateratzen diren bere honetik, ez. Behar ditu 3 baldintza hauek bete bullying bezala ulertua izateko. ISEIBek 2005an hasi zituen ikerketak eta geroztik 4 egin ditu. Bata 2005an, bestea 2008an, 9 eta 2012an azkena. Hola, orokorrak direnak. Eta horietan, saiatu da neurtzen tratu txar mota ezberdinak, eta hauek dira guztietan berezi dituenak. Ahozko tratu txarrak, eta hor sartuko lirateke iraintzea, izein goitiak jartzea, eta gaizki esaka aritzea, beste norbaiti buruz, gaizki esaka aritzea. Tratu txar fisikoen barnean, sartuko litzateke jotzea, baina baita ere zerbait, nahi ez duzun zerbait egitera behartzea, eta beldurtzea, mehatxatzea beldurtzeko persona bat. Gauzei erasotzearen kategoriaren barnean, sartzen da gauzak ezkutatzea, apurtzea eta lapurtzea. Eta gizarte baztertzearen barnean, bereizten ditu norbaiti kasurik ez egitea, baina baita ere parte hartu nahi duen norbaiti parte hartzen ez uztea. Sexu jazarpen motaren barnean, aipatzen ditu sexualki jazartzea, sexualki beldurtzea, eta gutxiestea beste batzuen artean. Azken ikerketan hasi da indar hartzen ziberbullyinga. Azkenean da, gero eta indar gehiago hartzen ari da sarea, eta sare horren barnean egiten dena da errepikatu gutxi gora bera intzitu fisikoan gertatzen dena. Eta hor, aipatzen dituena sare sozialetan baztertzea, parte hartzen ez uztea, norbaiti datuak entza bere izenean idaztea, irudiak eta bai argazkietan, bai bideoetan erabili norbaiten kontra edo bere borondateren kontra, eta bar. ISEIBek ematen dituen datuak, eta hori ikusiko ditugun datuak, ISEIBen ikerketetan nahiko zorroz jokatzen du, eta esaten du. Jarrera hauetariko bat norbaitek sufritzen badu beti doia beti, nahikoa da batekin, esaten du tratu txarra edo bullying dagoela. Pixka bat kokatzeko hurrengo datuak. Eta hauek dira 2012 urteko indize orokorrak. DBH-en, ikusten duze, eguneko 15, eta lehen hezkuntzako 3. zikloan, eguneko 21 pasak. Bueno, ni letratakoa naiz, estereotipoak pixka bat esartzeko. Nik batzutan, indizen atzetin, zaila egiten zait ikustea zer baden. Nire ama maistra matematikakoa zen, esaten zidan, indizeek emate dute pista, baina batzutan ez dira ikusten personak atzean. Orduan, gero, saiatuko naiz datu horiek personetan itzultzen. Pixka bat, orokor jarraituz, perfila izango zen.
tratu txarra jasotzen dituztena, lehen mailan DBH-en, lehen hezkuntza baino gutxiago, hori da, lehen hezkuntzako 3. zikloan ematen dira gehienak, indizerik altuenak. Gero, lehen maila, jaisten da pixka bat, 2. maila jaisten da, eta 3. maila jaisten da, eta 4. maila jaisten da. Horrek esan ditu, zenbat eta adin gehiago izan, estadistikek esaten dute indizeek tratu txar gutxiago dagoela. Eta hemen, dituzue, 2. hezkuntzan eta lehen hezkuntzan konparatuta, datuak tratu txarrak moten arabera. Adibidez, ahozko tratu txarrak ikusten zuen lehen hezkuntzan eta 2. hezkuntzan gorriz dagoena, gezian markatzen duena. Estimazioiek, nik garbi hau ikusteko estimazioiek egiteko, hartu ditut aurtengo datuak eta aurten DBH-en badira 80.000 ikasle. 80.000 ikasle horien 10% dira 8.000 ikasle. Horrek esan nahi du, estimazio honetan, ahozko tratu txarrak, 8.000 ikaslek sufritzen dutela ahozko tratu txarrak. Eta hori oroitu zela, iraintzea, ezingoitia jasotzea, edo norbaiti buruz gaizki esakaritzea. Tratu txar fisikoen inguruan, 2,9. 2,9 horrek, esan nahiko luke, aurten dauden datuen arabera, 2.200 ikaslek sufrituko luketela tratu txar fisikoren bat. Gauzei erasotzea, lapurtzea, kentzea, izkutatzea, 4,4 baldin bada, indizea, horrek esan nahi du, 3.200 ikasle ongo zirela tratu txar mota honetan. Gizarte baztertzean, 2. hezkuntzan 3,6. Gutxi gora bera, horrek esan nahi du izango zirela 2.200. Ziberbullyinga, orai, haunditzen eta agertzen hasi dena, segurazki hau da 2012 orain inizkero, segurazki datuak aldatuko ziren. 1,8 horrek esan nahi du 1.600 ikasle daudela hor. Eta azken honetan, 1,2 sexu jazarpena, adierazgarria. Hasieratik orain arte bikoiztu denak, gero ikusiko du horrengo datuetan, eta horrek esango luke, badirela gure komunitatean 800 ikasle hor daudenak. Estimazio hori datu kopuruetara pasatuz. Zer uste duze, 2005-etik ona hobetu dela 2005-ean gai atera zenean eta geroztik jarri diren plangintza guztiekin, zer uste duze, hobetu direla emaitzak, okerrera joan direla? Zer hor pasa dira urteak, Bueno, hau dira 2012an atera ziren datuak, eta datuaren emaitzak ez dira onak. Barra urdina, goikoa, da 2005-eko ikerketa, eta barra morea, azkena 2012-ekoa. Ikusten duze, atal guztietan, inoiz baino tratu txar gehiago, agiri dela. Azalpen posible bat izaten da, gero eta gehiago ezagutzen dela zer den tratu txarra eta definitzen dela. Nik nire zalantza ditut, zergatik, ze ikusten baduzue, gorria eta berdea, 2. eta 3. ikerketan bera egin zuen nabarmen, eta nik ez dut uste 2009 urtetik 2012 gauzak asko aldatuko zirenik definitzeko orduan edo bullyinga zer den definitzeko orduan. Datuak horiek dira eta konparaketa honetan ikusten duzu falta dela ziberbullyinga. Hori aparte jartzen dute ISIB-koek, ez dago historikoa egiterik guztiekin. Ziberbullyingan ikusten baduzu, arreta deitzen duen lehenengo gauza da, lehen hezkuntzan eta 2. hezkuntzan artean oso parekoa direla. Nola bestetan bazen desoreka gehiago, hemen pare-parean daude biak. Eta kopuruak hor dituzeko, gratu, hori ikasle kopuruan jarrita. Lehen hezkuntzan gehiago dira ziberbullyingaren barnean mutilak, kaltetuak, biktimak, eta 2. hezkuntzan gehiago neskak. Hori da beste datu bat arreta deitzen dela. Pixka bat hauen markatzeko, non gauden, gure komunitatean azkeneko datu, ISIB-ren azkeneko datuen arabera. Eta horai, gelditzen zaigu pixka bat markatzea, aztertzea, implikatuak izaten diren 3 blokeak. Alde batetik erasotzailea edo erasotzaileak, biktima, eta baita ere begiraleak edo ikusleak. Nola ze profil duten ikerketa horien arabera. Gauza bera, erasotzaileen artean, nor uste duzu dagoela? Neskak, mutilak, gehiago neskak, gehiago mutilak?
Ikerketen datuen arabera, erasotzailearen profila da mutilak, normalean taldean aritzen dira, eta normalean egoten dira biktimaren irakastalde berberean. Mutil talde bat izaten da eguneko eta 53 kasuetan, zenbait mutile bakarrik, eguneko 20 gutxi gora bera, eta talde mistoak ere badira, baina eguneko 18, baina ez da. Hori garrantzitsua da pixka profila zehaztea ere bai. Batzuk izaten dira ikastalde berekoak ez direnak, baina normalean gehienak dira maila berekoak. Esan edo, naiz eta ez izan talde berekoa, alboko taldekoa da, edo gelakoa. Eta biktimak, gehiago neska, gehiago mutilak, berdin. Ikerketen arabera, berdintzu mutilak eta neskak. Pixka bat gehiago mutilak, baina antzekoak, oso pareko. Biktimen kasuan, hor ikustu duzu Audre Lorderen poema hasi dira agertzen. Garai batean aize topatzen nuen nire india. Aukeratu dut hori, ikerketek emate dutelako datu garrantzitsu bat, eta da, biktimen eguneko 21-ek ez du inorekin komentatzen gertatzen zaiona. Ez etxekoekin, ez parekoekin, ez tutoriarekin, ez irakasleekin. Normalean, lehen hezkuntzan, jotzekotan norbaiten gara, jotzen dute familiaren gara, lehenengo. Bigarren hezkuntzan, normalean, jotzen duten lehenengo ikaskiden gana. Gero izango zen etxekoen gana, pixka da gradazioa, tutoriaren gana, askoz maila palago batean, eta irakasleen gana oso gutxitan. Baina, deigarria da, eguneko 21-ek ez duela inorekin hitz egiten horri buruz. Eta ikusleak eta begiraleak, non note daude 2012 honetan? Beste datu bat. Audre Lordek esaten zuen beste poema batean. Ez dute zer egin nahi eta gehiegi dago egiteko. Ikusleen artean, deigarriena da, azken ikerketen arabera, bikoiztu da tratu txarren aurrean ezer ez egiteko joera. 2005 urteko ikerketan, 10-etik 7 esaten zuten, bai, nik ikusten dudanean zerbait, saiatzen naiz hori gelditzen edo laguntza bilatzen dut, heldu baten gana jotzen dut edo hor laguntzeko. 2012 urtean, 10-etik 5 bakarrik. 2005ean, 10-etik 1-ek esaten zuen, ez, nik ikusten badut ere, ez da nire kontua, nik horreztut parte hartzen. 2012ean orde, esaten zuen, bikoitza, bik. Orduan, horre bada aldaketa bat. Enmarkatu ditu datuak, datu orokorrak, profila pixka bat zein den, eta orain hasiko gara galdera batzuk egiten, eta niri asko gustatzen zait, Audre Lorderen zatitxo hautatu hau. Alferrikako lana da ispilu bat gorrotatzea edo isla bera. Ez ordea, beira distorsionatua sortzen duen eskua geldiaraztea. Nik beti ikasleekin hitz egin dudanean esaten dut, nork nahi du gaizki egon. Nork nahi du zoriontsu ez izan. Nork nahi du gaizki pasatu. Garbi dago, denok nahi dugula bizitza on bat izan, gustora egon, harreman osasuntsuak izan, eta gero realitatea da, gauzak pasatzen direla eta normalean harreman toksikoak izaten direla. Orduan galdera da, zer gertatzen da hor erdian, nahi dugun moduan bizitzeko aukerarik ematen ez diguna. Zer gertatzen da, zer distorsionatzen du hor. Hezkidetzan ari garenok, garbi dugu jendarteratze prozesuak eragin handia duela honetan guztian, eta hezkidetzak emate dituela klabe garrantzitsuak tratu txarren eta tratu txarren existentzia ulertzeko. Hezkidetza, feminismoaren alaba, sexu genero konzeptuekin, marko bezala, betaurreko moreekin, informazio guztiak, hezkuntza eremuan gertatzen den guztia, beste modu batez ulertzeko aukera ematen du, eta pixka bat laburbiltzeko, ekarri dizuet ona, hezkidetzan esku hartzen online ikastaro osagarri honetan, aurten prestatu ditugu hainbat bideo labur,
bat sexu eta generoaren gakoak gogoratzen dituenak. Sexu, generoarekin bueltaka. Baziren behin bi ume sortu berriak, biak zehazkan. Halako batean, batek galdetu zen besteari. Eta zu? Zu zertzara, neska ala mutila? Umeak izaragoratu, bera begiratu eta segituan erantzun zion. Ni neska eta zu? Beste umeak gauza bera egin zuen. Izaragoratu, bera begiratu eta denbora luzez begiratu gainera. Galdera egin zionak berriro galdetu zion. Zu zertzara, neska ala mutila? Bera begira, eta begira eta begira bestea. Azkenean erantzun zion. Ara, ez dakit ba, oinetako horiak ditut. Txiste honek, ederki islatzen du sexu genero sistema zertan datzan. Sortu bezain laster, eta gaur egun sortu aurretik ere, jendea bi taldetako batean kokatzen da, gizon eta emakume gara. Hau ez da beti horrela izan, duela mende pare bat hasitako kontua du. Biologikoki eta mentalki desberdinak eta elkarrekiko baztertzaileak diren bisexuen aldeko defentsaren helburua, gizon eta emakumeen arteko parekidetasun eza arrazionalizatzea izan zen, naturala balitz bezala ikusarazteko. Sexu genero sistema honentzat garrantzitsua da jendea gizon edo emakume bezala sailkatzea, bakoitzarentzat bizi programa ezberdina proposatzen duelako. Zer da zure ustez maskulinoa? Eta femeninoa? Sistema zorrotz honentzat, gizonei dagokie maskulinotzat hartzen den guztia, emakumei berriz femeninotzat hartzen dena. Genero maskulino eta femenino estereotipoak dira, ikasitakoak eta ez naturalak. Gainera, hierarkikoak eta osagarriak. Sexu genero sistema zalantzan ez jartzearen ondorioa jendearen garapen mugatua, eta ez bidezko mundu bat. Itziar zigar dioen bezala, bi sexu bi genero, guztioi hainbeste min egin digun determinismo dikotomiko. Pasaren mendearen erdialdetik aurrera gero eta jende gehiago hasi da sistema hau zalantzan jartzen. Feminismo ezberdinetatik eta queer kolektiboetatik behin eta berriz edatzen ari den mezua hauxe da. Sexua zein generoa asmatutako kontzeptu ideologikoak dira eta aske bizitzeko suntsitu behar den sistema da. Horrela, bisexu ez haratago, persona beste genero identitate egon daitezke etengabe bir sortzen eta berrera ikitzen. Eta horregatik gaur egun genero kontzeptua zabalagoa da. Genero ikuspegiak lagunduko digu bideo honetan. Hau da, edozein jarduera, edo eremutan emakumeen eta gizonen arteko ezberdinkeriak detektatzen. Hezkidetzak, sexu genero sistema suntsitu nahi du, pertsonak askatasunean garatzeko bideak zabaldu. Estereotipo guztia deseginez mundu bidezkoago bat eraiki ahal izateko. Hezkidetzaren alde indarra biltzeko prest? Zure zain? Created using Powtoon. Horai, hartzen baditu datuak, ikerketak, markoa jartzen baditu hor, nola jendartzerantzen gaituen sistema patriarkalak, eta posible da, orduan, tratu txarrei bestelako begirada bat ematea. Ze gertatu daiteke bestela, gelditzea datuak, eta askotan esaten dena da, ez, persona horrek baditu harremanetarako arazoak, egin behar duena da, trebetasun sozialetan garatu. Falta baldin bada marko hau beste begirada bat da. Beta horreko morekin hezkidetzaren ikuspuntutik patriarkatuak berak sortzen ditu dominazio sumisioan oinarritutako harremanak eta hor agertzen dira tratu txarrak. Feministo Preseko Amaia Zufiak duela aste pare bateko iritzi artikulu batean esaten zuen desorik hau pixka bat definitzeko, indarkeria matxista ez dela indarkeria isolatua. Kolonialismoaren, heteroarauaren edota kapitalismoaren bortizkeriaren beste ardatzekin elkar gurutzatzen da. Emakumetzat diagnostikatutako gorputzak ez dira indarkeria matxista pairatzen duten bakarrak, eta indarkeria matxista orok ez ditu harreman heteronormatiboak jatorritzat. Disidentiak diren gorputzak, gorputz transexual edo lesbianek adibidez, gorputz arrazionalizatuek, lodiek edota diversitate funtzionala dutenek, indarkeria matxistarekin bat egiten duten bestelako indarkeria espezifikoak jasaten dituzte. Horrela ulertu dezakegu, biktimen artean neska bai, baina mutilak ere bai.
Ze mutil, segurazki, betetzen ez dutenak bere patriarkatuaren bete beharrak. Eta marko honen erdian gaude gure ikasleak. Eta hor daude, gure neskak eta gure mutilak, poliki-poliki, beraiengatik espero dena, eta beraiek nor diren asmatzen, eta hori guztia gurutzatzen, zurrunbilo horren erdian. Eta hor gaude helduok ere, ereduak eskaintzen, eta kontraesan guztiak, momentu berean, leku guztietan, mai gainean. Pixka bat hau kokatzeko. Honaino non gauden, eta betaurrekoekin zer ikusten dugun. Eta orain, zer egin dezakegu, edo zer saiatzen gara egiten hezitzaileok, hezkuntzaren ikuspuntutik, hau guztia neutralizatzeko eta beste aukera batzuk eskaintzeko. Eta hor, desaktibatzeko erasotzaileen erasotu behar hori, desaktibatzeko biktimen beldurrak eta desaktibatzeko bloke hori, eta desaktibatzeko begiraleen jarrera pasibo hori. Hau dira poliki-poliki bukatzeko aztertuko ditudan gakoak. Hezkuntza sailak esan dizudan bezala lehen, protokoloak baditu definituta nola egin elkarrizketak, ikastetxearen barrea, nola gero berritzeguneak, ikuskaritza, horiek ikusgarri daude horrez nahi sartuko. Aipatuko ditut, bai, ze izan daiteken interesgarria prebenitzeko eta aurre egiteko bullying kasu baten aurrean. Alde batetik, hizkuntza hezkidetzailea sustatu. Hizkuntza ikusi duzu lehen zela gehien ematen dena bai lehen hezkuntzan eta bigarren hezkuntzan, tratu txar bezala. Hizkuntzan oso garrantzitsua da, hizkuntza hezkidetza aipatzea, hizkuntza sexista erabiltzea, arrazista ez dena, ez homofobikoa, lesbofobikoa, transfobikoa, nimezuak erabiltzen dituenak, eta bar. Oraindik asko gustatzen den hizkuntza igual idatzizkoa normalizatua dago, baina ahozko hizkuntza eta gorputz hizkuntza hor bada zeregin handia. Hor baituzu hizkuntza hezkidetzailea gida batzuk bildu ditugunak hezkuntzan esku hartzenerako, saiatzen ari gara guretzat baliagarria dena klaseetan konpartitzen besteekin, ze garbi dugu irakasle batek eskertzen duena, segurazki eskertuko du beste kuadrilla batek. Eta askotan pasatzen zaigu, ari gara gauza bera egiten leku desberdinetan. Orduan, teknologia berriak aprobetxatuta, saiatzen gara konpartitzen, eta euskaraz dagoena batez ere, hori dela beste erronka bat guretzat. Hor, QR kodigo horren atzean dagoena da, hizkuntza hezkidetzailea gida zerrenda bat, hizkuntza inklusiboa, hizkuntza sexista sustatzeko. Eta hizkuntza hitzak baino gehiago dela ja garbi dugu, ezta? Pentsatzen duguna, sentitzen duguna, bizitzen duguna, komunikatzerakoan ez da neutrala, ez da inoxientea. Victoria Sendonek bere ponentzia batean esaten zuen, estralurtar bat lurrera etorriko balitz eta gure egunkari museo edo eta monumentuak ikusiko balitu, pentsatuko lukela emakumerik gabeko planeta bat dela. Pixka bat oso analisi azkarra eta garbia egiteko. Eta Gerda Lernerek esaten zuen, beste batzu zapaltzeko, ez dela nahi eta nahi ez armarik edo indarkeriarik erabili behar, nahikoa dela indarkeria psikologikoarekin, bere rekursoak ahozko eta ez ahozko hizkuntza izanik, hizkuntzaren garantzia. Hor aipatzen dut baita ere inbertsioaren erregela, oso erresa delako eta ikasleek berehala ulertzen dutelako ez. Gauza bat, gizonekin identifikatzen denean aldatu eta jarri emakume bat, eta ezpada ezer pasatzen, ondo dago, zerbait, desberdin gelditzen bada arraroa, hor bada hizkuntza sexista bat. Oso badira adibide asko publizitatean, txandakatu egin dituztenak, edo abestietan, adibidez, abestietan guztio gara euskaldun, guztiokan nahi gara, jarri guztio azpa gara. Olako gauza simpleekin ikusten da hizkuntzaren garantzia. Gaur bertan, justu gona etorri baino lehen, azken orduan tutoretza nuen, nire tutoretza urten DBH-ko bigarren hezkuntzakoa, eta galdetzen zidaten, baino benetan norbaiti izengoiti bat jartzea bullying alda? Eztabaida zen dugu, baietz ez, niri horrela. Ikaslek badute kezka hori eta aukerak ematen digunean azaltzen dute beren errealitatea. Batzuk esaten zuten baietz, beste batzuk ezetz, batzuk esaten zuten normala dela. Indarkeria esaten genuen lehen normalizatua da batzutan, ez da ikusten broma bat horrek ez du garrantzirik. Eta hori da hurrengoan aipatu nahi nuena.
Indarkeria matxistaren izerbeg honik esker, aipatzen dira hainbat egoera oso garrantzitsua dinera aipatzea, ze batzutan bullyingaren kasuan ere bakarrik ikusten dira muturreko kontuak, emakumeen kontrako indarkeriarekin bezala, eta horren azpian badira hainbat eta hainbat egoera aipatu beharrekoak, eta izena jarri beharrekoak, eta esan beharrekoak honi min egiten du, eta honek kalte egiten du. Maitena Monroik, indarkeria matxista definitzen du horrela. Menderatzaileak, kasu honetan gizakiarrak, bere figuratik eta bere begiradatik erabiltzen duten indarkeria da. Begirada horren bidez, desiragarria dena eraiki da, portaerei dagokionez, eta beraz, definizio horrekin bat ez datozen portaeren desegokitasuna ere bai. Arriskuan daude emakumeak, baina baita, andreak menderatzen dituen gizon izateko arautik ateratzen den gizon guztiak ere. Hortaz, garrantzitsua da, bistaratzea hau guztia. Indarkeriaren manifestazio guztiak. Baita ere, maskulinitate hegemoniko ereduari jarraitzen dioten gizonek, agindu heterosexualetik ateratzen direnak, eta hori gero zurinek garbiago azalduko du hor, ez naiz, luzatuko. Bakarrik aipatzea, honekin lotuta, 2012 ikerketan, galdera berria sartu zuela ISEIBek. Eta galdetu zien ikasleei. Ikusi duzu noizbait sexu orientazioaren gatiko tratu txarrik zure inguruan, eta hauek dira datuak gainetik. 26%ik esaten baietz, ikaslea gai izateagatik, 7,3 lesbiana izateagatik, eta 12%ik aipatu zen bazirela esamesak, norbait ez zeuenean garbi eta arlakorik. Hori gero zuninek komentatuko dugu garbiago. Beste gako garrantzitsu bat izango da, bigarren hezkuntzan bereziki aniztasuna bistaratzea, bai jatorri aldetik generoa gorputza pentsaerak, baina aipatu nahi nituen 3 atal ezinbesteko bigarren hezkuntzan. Alde batetik, heziketa afektibo sexual hezkidetzailea sustatzea, eta horre badituzu hainbat baliabide. Azken finean zer da, sexualitateen diskursoak, espresio anitzekin ikastetxeko harreman esparru guztietan integratzea. Kurrikulunean, irudietan, bazter guztietan. Baita ere, maitasun erromantikoaren desmitifikazioa, hori da beste arazo larri bat harremanetan, eta baita ere, azken boladan, gorputzen aniztasuna bistaratzea, batez ere, lodifobiarik ez, mugimendu horrek indar hartzen ari den mugimendu hori bistaratzea ere bai. Oraindik ikasleekin hitz egiten duzunean, zeloak dira maitasun seinalea, oraindik hitz egiten duzunean norbait zure laguna baldin bada dezimentatu bat zaitu eta jo behar bada joko du, eta bar, hor badira sustraituak, oraindik jarrera asko lotuta daudena dominazio eta sumisioarekin, berdin da bikotekidearekin, berdin da lagunekin, berdin da gorputzaren baitan dominazio eta sumisioak ere bai. Ni latinikoa eta grekoa izanik, normalean mitologia aipatzen dugunean, beti irudiak agertzen dira. Agertzen direnean Rubensen irudiak, agertzen direnean Tizianoren inguruak, hor aukera bat dugu gauza asko komentatzeko. Esan dezauko edertasun gorputza bai, baina izan ditugu eztabaida, benetako eztabaidak, erabakitzeko ja beso bat, emakume baten edo gizon batena zen. Eta egin behar, joan pasillora, eta zenbat beso klase ditugun, beraien simboliko hain zorrotza dute zer den ederra eta zer den gelditzen dena kanpo, gehiena kanpo. Aprobetxatu behar dira aukera guztiak hori desmitifikatzeko eta aristasuna kanporatzeko eta erakusteko. Pasaden astelehenean egon nintzen Donostian ikasle batzuekin Kutxa Espazioan, Eurekan, eta halako batean batzuten disekzio mahai virtual bat, eta hor aukeratzen zenuen gorpu bat, eta posible zen ikertzea zer gertatu zitzaion. Dena normal, baina halako batean agertu zen emakume baten gorputza, eta nik esan nuen, begira zein ondo, jarri dute emakume bat. Ikasle guztiak gelditu ziren blokeatuta ikusi zutenean izterren neurriat. Hori ez da emakume baten izterren neurria. Ez zuten ulertzen, eta hor gelditu ziren, eta aprobetxatu behar ditugu aukera guztiak beren simbolik hori zabaltzeko. Ze hor nahasten dira. Eta hortik gero sortzen dira tratu txarrasko ere bai. Helburua, autoezagutza eta onarpena norbera den bezalakoa gehitzea. Beste hildo nagusi bat izango da, maskulinitate hegemonikoa zalantzan jartzea galderak egitea beraiei, benetan mutiloi esatea ez duzu horrelakoa izan behar, naiz eta eredu batzuk izan, eta arrakasten eredua izan hori, ez duzu zertan errepikatu behar, posible da beste modu batean bizitzea,
modu sanoago batean, osasuntsuago batean, eta horretan maskulinitate eredu berriak eskaini, eta biztaratu horre ere bai. Garrantzitsua mutilekin emozionarlea arloa garatzea, emozioi izendatzea, kudeatzea, desbinkulatzea maskulino eta mutil izaera hori horrekin apurtzea, zaintzen ardura eta erantzukizuna beraiekin ere lantzea, eta indarkeria matxisten aurrean jarrera aktiboa erakustea, hori ere oso garrantzitsua. Batez ere helburua tratu onak sustatzea eta erantzunkidetasuna, zaintza, interdependentzia, Maioa Perez Orozkok esaten duena ez, nahi ala ez, interdependienteak gara. Eta harremanen kontuan, beti baita ere oreka lantzea, norbera bere buruarekin eta bestekin, ze harremanetan bestela beti gaude, eta hauek adin hau eta bigarren hezkuntza gehiago, kanpora begira, ez? Ematen du harremanak direla kanpokarekin. Eta beti lantzea ere bai, baina zure buruarekin, eta zure gorputzarekin, zure bizitza osa pasako duzu bestekin, segurazki ez, baina zure buruarekin, bai, oreka hori lantzea. Hor, tarteka egiten ditugun ekintzetan, horretzen naiz, Marian Morenok badu olako unitate didaktiko bat dela, norbait konbidatu behar duzu zure etxean afaltzea, zure etxekoak, halako otordu bat egin behar duzu. Holako gauza simple bat planteatzen dugunean, izaten da oso planteamendu aberatsa, ze horretzen naiz behin, batek esaten zuela, baino serio esaten duzu? Bai, zu konbidatu behar duzu etxekoak afaltzera, baino nire etxean ez dago garbi gailurik. Eta, orduan, nik egin behar du dena, bildu behar dut, eta gero, garbitu behar du dena, bai. Baina ez dago garbi hori, norbaitek egiten du hori egunero, ordu arte, etzen planteatu. Horrelako gauza simpleekin egiten duguna da simbolikoa ireki, simbolikoa zabaldu, eta berei bestelako aukera batzuk eman, bizitzeko aukerak eman, eta gero horrekin ere ondo sentitu. Eta bukatzeko planteatuko duan gako garrantzitsua da, eta hau da pendiente dugun zerbait ere bai da, lortzea autodefentsa feminista hezkuntza eremura eramatea. Eta horrekin ere konpunduko genituzke beste blokeo pila. Autodefentsa feministak planteatzen duena da beldurra nola galdu. Beldurrarekin blokeatu gaituzte, beldurrarekin geldiarazi gaituzte, indarrak entzen digute, gure gorputzare anulatzen dute, eta Maitera Morrok ere aipatzen duen bezala, gorputzaren ez jabetzea ikara sexuala eta ikasitako babesgabetasun horrekin ez badugu zerbait egiten, eta ez da arazo individuala berriz da kolektiboa, hor biktimar hor geldituko dira. Zapaldutako edozein talderi aplikatu altzaio autodefentsa feminista, eta orduan helburua da personak, ahulezi egoeran daudenak, beste baten objektu izateari uztea, eta bere historiaren protagonistak bilakatzea. Pasaren astean, nire ikaslei eskatu nien, aste santuko oporretan, 3 minutuko bideo bat grabatzea. Eta hori klasean ematea. Bigarren maila DBH. Krisialdia. Ze bere burua ikustea pantalla batean, denoi badakigu zenbat gustatzen zaigun nola publikoki egotea, adin horietan ere bai. 2 ikasle etorri ziren, eta esan zidaten, niri buruz hitz egingo dut bideo horretan, eta pixka bat luzeago atera zait. Zenbat gehiago? 19 minutu. Neska du mutila. 2 mutil, izan ziren, 18 eta 19 minutuko bideoak arraiztutenak. Ja, baina baldintzatzen 2 minutukoa. Ja, baina eskezin dut moztu. Saiatu mozten, aber nola egiten duzun, moztu. Hori alde batetik. Mutil batzuk ere arazoekin, eta neskik ezin pausua eman, eta segurazki egongo dira lagunekin bideoekin, baina hori da, espazio publikoan ateratzea bere lekutik sekulako lana. Hor, aprobetxatu nuenik, esateko, badaki zer den hori, ez dakizu zer den, badaki zer den hori, zuek baduze indar hori mutilek, eta neskek behar dute bikoitza zergatik, bere lekuan jartzen bazarete ikusiko duze bestelako prozesua da horrelako. Aprobetxatu behar da, indarrak etzeko ez pentsatzeko bere errua dela, hori da beste, ez? Beldurra eta errua, horrekin ere blokeatzen direla, ez? Ni ez nago ondo, ez dakit hori egiten, eta nik ezin dut. Alduzu, eta normala da beldurra izatea, beldur hori erakutsi dizutelako eta ikasi duzulako, baina ez da, egia, desikasi dezakezu. Lortu dut momentuz, launeskek egitea. 21 arte baditut beste 6, oraindik ez dutena pausua eman. Baina horiek dira gure erronkak, poliki-poliki, hezkuntza munduan,
besteok egin duguna, 30 urterekin ja beraiek apurtzen dituzten eta ulertzen dituzten bere puzle horien piezak 15-16 urterekin. Hori da erronka. Audre Lordek esaten zuen, nire sudur zuloen haserrea eta hainbat urtez nire bular kolpe indartsua guda adierazpen bat. Eta hor azpimarratunen baita ere ukatu diguten beste gauza bat da, ez? Haserrea, amorru hori adierazteko aukera. Ez zaigu errekonozitzen ez garbi bat esateko eskubidea, ondo ezitakoak izan behar dugulako, goxoak, sentiberak, empatikoak. Eta bizitzan, hori da, bizirauteko beste errekurso bat, eta hori ere erabiltzen ikasi behar dugu. Eta biktima den hori desblokeatzeko, hau da beste bide garrantzitsu bat. Audre Lordek ere esaten zuen, ez utzi zure buruari, zure eskuak ez eztatzen. Ez da zure begiak, ez da zure bihotza, ez da horietan barrena pasatu den edo zer. Eta bukatzeko gauza pare bat. Hor egongo gara beti deitzen duzunero esan zuten sorgin zaharrek. Eta hor Marcela Lagarde aipatzen duen sororitatea, binkuloa, konplizitatea, behar da guztien erantzuna aktiboa, tratu txarrei katea apurtzeko, indarkeriari, bortizkeriari etenaldia emateko, eta emakume protagonistak erakutsi hori da bestegako garrantzitsu bat. Hor, Hezkidetzan esku hartzen sailean, saiatu gara, Euskal Emakume aitzindariak, hemenka euskaraz bildu du material guztia, erakusten biztaratzen. Emakume sortzaileak. Kurrikulumean normalean egoten ez direnak, hor biztaratzen. Eta horiek ere txertatu behar ditugu eredu bezala, beraien simbolikoak zabaltzeko. Eta bukatzeko, Andre boterea da, beltz boterea da, giza boterea da, beti sentitzea nire bihotza taupaka, nire begiak irekita, nire eskuak ekinean, nire hau aizketan, ni banago, eta zu, presalt zaude. Mil esker. Mila esker, Make, gero izango dugu denbora horren inguruan aritzeko. Eta orain, Zurinari hitza eman baino lehen, gauzatxo batzuk. Zurine lankide izan da, ardura ezberdinekin, orduan esan dezaket ondo ezagutzen dudala. Bere, internetetik ateratako gauza batzuk ere aipatu daitezke, baina, nik definitzen dut, eta bere burua ere definitzen du horrela, ekintzaile soziala bezala, gizarte mugimenduetan gaztetik sartutako persona bat, eta lotuta mugimendu horiekin, LGBT-tik ere mugimenduan sartuta dagoela, eta hor ere da importantea jakitea Vitoria-Gasteizko hiri batean, edo hiri honetan alde horretatik, anistasunaren ikuspuntutik, 7-20 taldean ere badago, eta hor, talde horretan, definizio ematerakoan, taldeak eta planteatzen dute, iraultza eta umorea, iraultza eta laitasuna. Nik berari buruz hori definituko nuke. Persona arduratsua eta alaia. Eta ez dut jartzen baina, ez dut esaten persona alaia baina, ez dut esaten persona arduratsua baina. Maila berean jartzen ditut bi kontzeptuak, horrela definitzen duela berak bere burua, eta horrela ezagutu dudalako beti lanean. Esan dezaket, bizi izan ditugula momentu gogorrak, oso gogorrak, bera borrokalaria da, eta borrokalari moduan aurkeztu du bere burua eta bere, bizi izan ditugun momentu horietan, baina beti ere irrifar batekin, beti ere umorea berea zela. Orduan alde horretatik, nik uste dut definizion bat dela, eta gero, esan dezakegu, noski, haur hezkuntzako hezitzaile bat dela, orain momentu honetan sindikatu baten barruan ekintzaile moduan ari dela, baina bera hezitzailea dela. Eta hori oso importantea da, berak bizi izan duelako orain dagoen tokian, lehen gure eskoletan zegoen tokian,
egiten ziren esfortzu txikiak, baina batzutan ere esfortzu horiek sortzen ziren hezitzaile beraien gandik ere nolabait planteatzen zelako hezkidetzaren munduan sakontzea. Eta hori ere importantea da. Ez da gauza bat, goitik erori den gauza bat, eta beraien, ez dakit presioa, baina baita gutxienez, nolabait ere planteatu zuten beharra bezala. Noiz bait edo non bait hasi behar bada, txikiekin hasi behar da, nolabait hezkidetzaren munduan, beste mundu bat, sozialago eta justu bat sortzeko. Eta ekintzaile den neurrian, aipatu behar da, sindikatuaren barruan ere, gida bat sortzen buru belarri aritu direla, eta hori izanen da gaur planteatuko digun erronka, bere gida hori aurkeztea, eta gero horren inguruan galdetzea eta gehiago jakitea, eta ez erabilpena ematen ari den, ez den ari ematen, eta bestetik ere ale batzuk ekarri dituenez, gero ikusiko dugu, aukera dagoen banatzeko eta. Besterik gabe itxamaten diot zurineri, eta mila esker etortxagatik hona. Eskerrik asko Jose Cruz, aurkezpenagatik, eta eskerrik asko berdintasun eskolari bebai. Iaz, Estela sindikatuan atera genuen genero eta aniztasun sexualarerako gidaliburua. Ekarri dut ale batzuk, ero nahi duenak hartzeko. Eta, gida oso polita da, baina nire PowerPointa ez da inkoloretxua. Ez naiz oso ona teknologia berriekin. Eta zergatik gida hau, historiak erakutsi digu, legeekin, baloreak ez direla aldatzen, ez? Osea, berdintasun legearekin esen matxismoarekin bukatu, eta eskontza legearekin ez da LGTBIQ fobiarekin bukatu, ez da. Ordan egin behar duguna da jendartean landu eta asko landu. Eta horretarako hezkuntza sistema aldaketarako eragile aktiboa izan behar da. Gaiari heldu behar diegu eta aniztasunak aberasten gaituela pentsamoldetik ekintzetara pasatu behar gara. Ekintza horiekin gero errealitatera bihurtzeko. Ez da, eta gida hau duela 2 urte LGTBIQ taldea egin genuenean unitate didaktiko bat atera genuen. Eta konturatu ginen, deskargapia bat izan zituela, baina deskargapia bat izan zela sindikatuan egon den deskargarik handiena. Orduan, harrituta geratu ginen. Osa, bagenekien beharra zegoela, baina konturatu ginen benetan beharra zegoela. Eta orduan pentsatu guen, horren urtean egingo dugu zerbait oroko harragoa. Ez bakarrik ikaslei zuzenduta, ez bakarrik irakaslei zuzenduta, baina baizik eta pizkat orokorra eta eskola komunitate osoari zuzenduta. Ikaslei dagokienez, inkesten araberak, lesbianak, gehi edo transexualak direnak, esaten dutelako ez lieketela inori esango, eta orduan oraindik ereduak behar dituzte, eta, urteak pasatu dira, eskontza lege horretatik, eredu gehiago daude, baina egia esan gazteak edo aurrak ereduak normalean oso urruti dituztela, ez? Igual, serietan, pelikuletan, baina askok ez daukate holan gertuko eredurik. Agian irakasleak eredu honak izan algara. Irakasle lesbianak, gehiak eta transexualak dinote. Irakaslei dagokienez, ezin dugulako ezera horre suposatu. Eta honekin barre egiten dut, nik ez dakit armairuan egoten, eta orduan, beti, nahizen moduan hitz egiten dut. Baina bai gertatu izan zeta askotan, eskola berri batetara heldu, eta zu oso lasaiatera zara armairutik, eta nik, zuek konturatu zarete zenbat eroateratzen zarete heterosexualak armairutik. Osea, oro ni lehenengo momentutik jakin izan nuen zen bakoitzaren harreman sexuafektiboa zen, motatako bizitza zuen, eta horri egin dezakena da, ni horrela naizelako, baina aurre suposatzen magozu denok heterosexualak garela, bagian igual jendeari gehiago kostatu egingo zaio, ez? Eta ez dakitez aurre suposatu eseri, guazen aukerak zabaltzera guztiei. Eta gero familiei dagokienez, azken urteetan gehien bat, familia eredua asko aldatu da, ez bakarrik anitza direlako, familia orain lesbiana ama asko daudelako, eta gehiak, eta baizik eta ja ez direla aita eta ama, asko dira monoparentalak, eta bueno, familia ereduak aldatu dira, eta gu ere, beraiekin elkarlan egiten dugunean ere bai gure txipa aldatu behar dugu. Bueno, bagia sortzen hasi ginean, lehenengo puntua izan zen, pentsatu ginen, oinarrizko kontzeptuekin hastea. Eta zergatik?
Aniztasunari buruz hitz egiten dugunean, jakin behar dugu zehazki zeri buruz ari garen hitz egiten. Eta ere kontratu ginen, zeuden kontsulta asko eta duda asko horri buruz zibaztela, jendeak galetzen zuela, baina zer da, baina zer da, eta gero jendeak kontzeptua nahiko nahazten zituela. Orduan, bizkatxo bat azalduko ditut. Sexua, arra edo mea, denok jaiotzen dira sexu batekin edo bestearekin. Baina, denok ez dira sexu batekin edo bestearekin jaiotzen, badira intersexualak diren pertsonak. Hauek ez dira XX edo XY sistema bitarrera egokitzen. Zer esan nahi du, jaiotzen diren momentuan ez daukatela sexua definituta. Sexua definituta ez badaukate, jendarteak ezin die generoa definitu. Ordan hor kaos bat sortzen da. Eta normalean medikuek erabaki bat hartzen dute eta sexu bat edo bestea jartzen diete. Momentu horretan oso ezaguna ez denez, familiak oso galdurik aurkitzen dira, oso urduri aurkitzen dira, eta normalean informazio falta handia daukate. Gero, ahora hauek hasten dira, eta askotan erabezarora heltzen direnean, batzuk eta askok arazoak dituzte. Agian, egokitu dieten sexuaren kontrako hormonak garatzen hasten direlako. Adibidez, eta gero, askok transexual prozesu batean hasten dira, eta, gaia nahiko zaila da. Eta hau garrantzitsuna da jakitea, estadistiken arabera, 2000 aurretatik bat intersexuala jaiotzen da. Orduan, haurreskuntzako irakaslea bagara, posible da, eta oso posible da, gure bizitzan zehar baten bat okatzea. Orduan, gure olako familiak etortzen direnean gure gana, eta ikusten malima dute, gu gaiari buruz badakigula, seguro kriston lasaitua hartuko dutela, eta jakingo dugula, zelan tratatu behintzat, eta zelan hitz egin beldurtu gabe. Azkenan, ez ezagunaren aurrean erakutsi digute beti beldurra izaten. Generoa, hemen da klabea, berak esan duen bezala. Generoa eraikuntza sozial eta kulturala da. Lehenengo ekografiatik, sexua jakitean, jendeak aur horren bizitzaren proiektuak egiten ditu. Ja, jende azten da pentsatzen, izango daulakoa eta izango daulakoa. Eta jakin bardu sexua, ez balin badaki, ez daki ze bodi mota erosi, eta ez daki ze motatako arropa erosi, eta galdu egiten dira. Eta adibidez ala, niduela gutxi nire lagun bat, aur bat izan zuen, harapatu zian horla momentuan, aurra izan du, joan nintzen korrika, txagorritzura, eta zanen, erosiko diotolako opariak hori pardelak eta jaboiarekin, eta ara heldu eta urdina eta larrosa, eta nahi, ostras. Eta beste kolorerik ez daukazute, ez, bakarrik urdina eta larrosa eskatzen digute, eta ni, errealitatea, eman bat. Urdina hartu nuen, Orduan, jakin behar da, jendeak jakin behar du sexua duen. Askotan hitz egiten dugu, guazen generori gabe ezitzera, ez? Ezituko dituztugu, generori gabe, hierarkia hori ez existitzeko. Eta honetan, kasu bat kontatu nahi dut, Storney kasuan, oso adierazgarria da. Kanadan, 2011 urtean, familia batek erabaki zuen bere aurraren sexua inorri ez esatea. Eta kurritu zitzaien, elkarrizketa bat egitea, hango aldizkari batean. Momentu horretatik aurrera, irrati guztietan atera ziren, telebiztietan, Twitterren bidez, bidalizizkieten email pila bat, eta ez txalotzen. Jendea zelan egin dezakezu hori frakasatu bat izango da, ez dakit. Eta orduan, aurra jaiotzen direnetik genero batean edo bestean ezituak izango dira, gizon edo emakume bezala irakurriak izango dira, eta momentu honetan bertan hasten da generoen arteko desberdintasuna. Hau jarri dut Isabel Vázquezen marrazki hau, niri asko gustatzen zait eta uste dut esan duan guztiaren laburpen bat dela. ¿Es niño o niña? No sé, aún no sabe hablar. Zer gertatzen da aur bat bere genero rolak betetzen ez dituenean? Claro, aurrak oso goiz ikasten dute, ni mutia naiz eta horrela izan behar naiz, eta zu neska eta horrela izan behar zara. Claro, zu, ez baldin bazara, izan behar zaren bezala izaten, zerbait gaizki egiten ari zara. Orduan, bai, egia da desberdinari bulina egiten zaiola. Orduan, genero horrelatik ateratzen den horori normalean, edo kasu askotan edo gehienetan, bulina egiteko arriskoan egoten dira. Eta horrekin esan edudana da, genero horreletatik ateratzea ez duela esan nahi,
etorkizunean zer esango diren. Osea, ez du esan nahi gay edo lesbianak edo heterosexualak izango direnik. Osea, baizik eta beraiek, bere bizitzan, osea, nahi dutena egiten ari direla. Ez dakit. Gero, nik uste dut, guztiaren laburpena hau dela, ez? Zer da emakume izatea eta zer da benetan gizona izatea. Gizona, jendartea gizon eta emakumeetan banatu da, eta hauek heterosexualak izango dira, bai, ala bai. Bakoitzak bere rolak eta funtzioak ditu sistema heteropatriarkalean. Hau honela izan dadin makinaria guztia martxan jartzen da jaiotzen garen momentutik. Hemendik, kanpo dagoen guztiana da aniztasuna. Horretaz, txegiten ari garenaz, ez? Lesbiana. Lesbianak dira sexu bereko pertsonak erakartzen dien pertsonak. Batzuk lumak izango dute eta beste batzuk ez. Normalean, emakume bezala irakurriak dira eta egokitutako sexuarekin bat datoz. Gehiak berdin. Sexu bereko pertsonak erakartzen dien pertsonak dira. Batzuk luma izango dute, beste batzuk ez. Gizon bezala irakurriak izango dira eta egokitutako sexuarekin bat datoz. Eta hauekin, mito batzuk daude, ez? Suposatzen da, lesbiana eta gehien nabaritzen zaiela, eta esaile zertan nabaritu behar. Pizka bat maskulinoa den neskari lesbiana dela ulertzen zaio, eta femeninoa den gizonari gehia izango dela, eta ez. Eta hemen ere kontatu nahi dut, izan nuen beste anekdota bat, hau izan zen, haurreskuntzan, haurreskoletan lanean hasi nintzen, lehenengo urtean oso gaztean nintzen, oren gaztean ez, baina are gazteago. Eta batean etorritzen ama bat, oso keskatuta, oso urduri, eta nirekin hitz egin nahi zuela. Eta separatzen da, bere alaba, 2 urteko alaba, marimutia zela. Nek ditu nintzenen sok. Osea, zure alaba marimutia dela, baina ikusi nauzu ni. Baina, nire esaten ari diozu, nengoen flipatuta. Eta ni, gelitu nintzen, esango dizut, ez dakit, utxio zu, ez? Ez nekien zer erantzun, benetan, gelitu nintzen sokean. Jendeak, hori da gertatzen dena, ez? Roletikat nahi dugula aurrak jostailu guztiekin jolastea, nahi dugula anitzak izatea, baina anitzak diren momentu horretan ja jendea orduri jartzen da eta bere bideetara eraman nahi ditu, ez? Oso polita da auzokiaren seme alaba gehi, lesbiana edo transexuala izatea, baina gurea ez. Transgenero. Transgeneroak dira esleituriko generoarekin batez datozenak. Batzuk beste generora joango dira eta beste askok ez. Osea, ez dute normalean bere sexuarekin arazorik, baina bai arazo daukate bere esleitutako generoarekin. Ordan batzuk ez dira identifikatzen ez emakume ez gizon bezala, beste batzuk identifikatzen dira esleitutako kontrako generoarekin, eta batzuk hormonatu behar dira, hemen izugarrizko aniztasuna dago. Transexualak. Transexualak dira jaiotzen direnean esleituriko generoarekin ados ez daudenak. Eroso sentitzeko prozesu kirurgiko bat egin behar dute hormonala eta psikologikoa. Askotan esaten da transexualak jaio direla gorputz oker batean, ez? Agian ez dira jendarte oker batean jaio. Eta nor jaio da gorputz egoki batean, zen ikuste dut altoagoa izan marrintzela eta iguala kasu argalagoa, ez da. Hemen beti esaten dut galera bat. Zuk imaginatu pertsona transexuala irla batean dagoela, irla batean ezitu dela, inor gabe, animaliekin. Ez du izan eredurik, ez dago ez emakumerik, ez gizonik, transexuala izango zen. Hor usten dut, bizitza realaren testa. Transexualak prozesu hori pasatzeko hormonala, gehi psikologikoa eta kirurgikoa bizitza realaren testa pasatu behar dute. Eta hau da, test bat non adirazi behar duzun benetan emakumea zaren eta benetan gizona zaren. Noski, emakumei landariak gustatutu behar zaizkigu, zaintzak gustatu behar zaizkigu eta larrosa, ez? Eta gizonei futbola gustatu behar zaie eta indartxo gauak izan behar dira eta holako gauza gustatu behar zaizkie. Dokumental bat dago, horrela ditzen dela, erderaz, el test de la vida real, eta benetan oso interesgarria da eta gomendatzen dut ikustea. Bisexuala, emakume eta gizoneko erakarpena daukaten pertsonak, betianik izan dira pizka biziosoak direnak, baina nik uste dut ez direla biziosoak, baizik eta aukerak zabaltzen dituztela, ez da.
Queer, hemen ez naiz asko sartuko, ze bestela igual 3 egon algara ni buruz hitz egiten, orduan holan gainetik esango dut, ingelesez oker, marimutil, marikoi esan nahi duela, arautik kanpo dauden gorputzak izendatzen dituela, eta baita, estatu batuetan mugimendu feministari lotutako korronte bat dela. 80 hamarkadan sortutakoa, eta ona, 2000 eta piko garren urtean heldu zela. Zergatik LGTBIQ fobia? Feminismoak bete esan du, izendatzen dela ez dela existitzen. Orduan, homofobia bakarrik esaten badugu, bakarrik gehi buruz ari gara. Eta orduan, invisibilizatzen ditugu bai lesbianak, bai transexualak, bai bisexualak eta bai letra guztiak. Orduan, denak izendatu behar ditugu benetan existitzeko. Anitzak gara. Zein da aniztasuna lantzeko adinik egokiena? Nik uste dut, gizonak eta emakumeak eta heterosexualak lantzeko adina ez dagoela, lehenengo kografiatik hasten dela, beraz, aniztasuna lantzeko ez dago adinik, ez da, hor hezkuntzatik hasi behar dela, bueno, hezkuntzatik ez, etxetik hasi behar da, baina eskolei buruz ari garen zintz egiten, eskolarizatuta dauden lehenengo momentutik hasi behar garela lantzen. Askotan esan diate, bueno, baina oso txikia dira, agian hasten dira. Nahazten dira zertaz. Zer esan nahi dazu horrekin. Bide desegokia hartuko dutela. Ez, garrantzitsua denak aniztasunan ezitzea bai anitzak direnentzako eta bai anitzak ez direnentzako. Horrela lortuko duguna da prebentzioa eta etorkizunean bullying kasuak ekidituko ditugu. Nire ustez. Lehen esan dugu ez, ikasleak anitzak dira, ezin dugu zera horro suposatu eta konfiantza giroa behar dute. Behar dute norbait, hitz egiteko. Agian irakasle gehi lesbiana, transexuala egokia izan daiteke. Irakasleena, esan dugu lehen, familiak anitzak dira, eta gorputza aniztasuna. Arautik ateratzen diren gorputz guztiak bullying izateko arriskua daukate. Gizarte honetan gorputz perfektuak esan behar ditugu, bai gizonak, bai emakumeak, eta alodiak direnak edo estereotipo horretatik ateratzen diren guztiak bullying jasateko arriskoa daukate. Baita aniztasun funtzionala daukatenak ere, ez? Hemen balioesten dena da gorputz perfektu horiek. Eta nola landu aniztasun sexuala eta genero aniztasuna eskoletan? Hemen jarri ditugu ideia batzuk, segurazki beste 1000 daudela, baina bideia batzuk ematearen, hauek jarri ditugu, ez da. Zehar lerroetan, hizkera, berak esan duen bezala, hizkera garrantzitsuna da, azkenean da gure pentsa moldearen isla da, eta hizkerarekin dena azaltzen ari gara eta ezitzen ari gara momentu osoan, materialak erabiltzen ditugun ipuinak, marrazten ditugun pasaiak, paisilloetan, gero adibidez, egun esanguratxuen ospakizunak egin daiteke, martxoak 8, azarako 25, eta ekainako 28 egun txarra denez, normalean eskolak itzita daudelako, gu proposatzen dugu bai maiatzaren 15 ospatzea da, familien eguna. Baina, zergaitik ez, eskola bakoitzak erabaki dezake beste egun batean, gaur, aniztasunen eguna ospatuko dugu. Otsailak 2, adibidez, ez? Gero, arloen trataeran, hemen behitu, zer egiten duen buruan dakagun txipa, LGTBIQ filikoa jarri barruen eta fobikoa jarri dut. Ideia batzuk ere ematen ditugu, ez? Pertsona esanguratxoi buruz hitz egiten dugunean, ez eskutatu gehi eta lesbianak edo transexualak zirenak, ez? Lorca hil zuten, baina Lorca gehi zein. Ingeleseko eta altzarriko hizkuntzetako roleplayietan, ere eredu hauek ere sartu alditugu, zoinketan, ondo legoke generoen arteko segregaziorik ez egitea, eta dutxak da, nik uste dut, ni aurre hezkuntzakoa naiz, baina bigarren hezkuntzako oso momentu agian latzena, etariko bat edo latzena, ez? Kigun murrizketak daudela, eta ezin ditugula dutxa, ikasle bakoitzaren txako dutxa bat egin, hori izango zelako egokiena, bai transexualentzako, bai lodientzako, bai gustora sentitzen ez direnentzako, baina bentsat ez behartzea, ez dutxatxera batzutan, nota jartzen dute dutxatxagatik edo dutxatxagatik, eta hori ondorio oso larriak ikar ditzake ikasleengan.
aurrezkuntzan esan dugu, materialak eta ipuinak. Gero adibidez, geografian, dago pixka bat ez da ikusten oso ondo, geografian landu dezakegu hilgaren mapa. Herrialdeak lantzen ditugun bitartean, landu aldugu babitu. Eta ez dakizen lurraldean, lesbiana izategatik hiltzen zaituzte, eta bestean gartxela zigorra daukazu, eta bestean, esan daiteke interesgarria, ez? Eta bide batez, ere, herrialdeak ikasten dituzte. Plastika eta teknologia berrietan, LGBTIQ-rak ere egin alditugu. Hemen jarri ditut bi, beste asko daude. Baina jarri ditu hauek bi, hauek ere balio dute historiarako. Bigarren mundu gerra asaltzen dugunean ere asaldu aldezakegu zelan gehiei triangulo larra sagartzen zieten eta moral txarreko emakumei beltza, hau da, putak, lesbianak eta eredugarriak ez zirenak, ez? Bullyinga, Makek esan duen bezala, 11 aurpegi ditu, eta ez da bakarrik iraintzea, ez da bakarrik jotzea, baizik eta eremu guztietan egon daiteke, eta oso ondorio latzak izan ditzake, eta hemen batzuk identifikatu ditugu, bakarrik batzuk, bazterkeria soziala, ez ikusiaren egitea, parte hartzerik ez ustea, lantaldeetan, jolasean daudenean, diskriminatzea, gero ahozko erasoa, norbait irantzea, gaizki erasaka ibiltzea, goitizena jartzea, zuk esan duzu, hori dena. Zeharkako eraso fisikoa, norbaiti zerbait eskutatzea, edo gauzaren bat hautsi edo lapurtzea, muturrekoena da jipoitzea, gero mehatxua, txantaia, beldurraratzea, eta sexu jasarpena, eta ziberbullying, ez? Azken urteetan gehien edatzen ari den bullying eredu berria. WhatsAppen bitartez, sare sozialen bitartez, eta askotan entzintu kasuak, ez? Bideoak norbaitik grabatzea eta zabaltzea, eta holako gauzak, ez? Gainera, nik uste dut etetatzeko zainetarikoa dela. LGTBI-fobiaren ezaugarriak hizkeran. Gure egunerokotasunean erabiltzen dugun hizkeran, agian ez gara konturatzen, baina segurazki nahi ez dugun bezala hitz egiten dugu. Behin, egin zuten haurreskola batzuetan egin izan dituzte lan batzuk, grabatu izan dira hezitzaileak umeekin lan egiten. Eta konturatu ziren, nahi gabe mutietan eskei desberdin hitz egiten zietela. Eta hori jakinda grabatzen ari zietela, ez da? Eta hori, azkenean hizkera ikusi behar dugu eta nire ustez garrantzitsuena da. Gero bai, zenbat alditan entzun dezakegu mariko hitza jolastoki batean edo aste batean, eskola batean. Egin dut proba aurra handiagoekin galdetzen, eta zer da mariko hitza? Eta ez dakite zer den, baina dakite zerbait txarra dela. Honek ez dakit, baina hori txarra da. Ezin naiz hori esan. Invisibilizazioa, zerbaiti buruz hitz egiten ez dugunean eta invisibilizatzen dugunean ere fobia da, ez? Osea, lehen esan dugun bezala, izendatzen ez dena, ez da existitzen, ez bazara ikustezina egiten zara. Estima kutsakurra da, adibidez, lagun bat, laguntzera ateratzen bada, arriskutsa esan daiteke, bera ere bullyinga jasotzeko arriskuan jarriko da. Laguntza eza, egoera ez ezagutzeagatik, irainaren edatzea, norbaiti bullying egiten badiote, bere genero rolak adibidez, ez dituelako, egin barrituen genero rolak ez baditu ondo azalerazten, eta nik antzekoa baldin naiz, nik agian ez ditut laguntuko eta eskutatuko naiz, eta mesedez nirez ikustea, ez? Eta hau eguneroko kontua dela, ez da bakarrik toki batean ematen, eta indarkeria matxista bezala, hau jendartean dagoen gauza orokor bat da. Hezkuntzako egoera, datuen arabera, 130 edo 40 ikasleen artean izan dute harremana tratu txarrekin, bai erasotzaile edo bai erasotu bezala. Nola antzeman bullying LGTBIQ fobikoan, nietzako zaila dabe, bai.
Ezagorru batzuk antzema daitezke, trufa egiten diotean norbaiti beti, marikonde etxema diote, argi dago, ez? Adar jotzeak, jolasetan baztertze dituztenean, lagun gutxi daukatenean, une oro irakasleen begi biztan egon nahi dutenean, autoestima bajua asaltzen dute normalean eta segurtasun falta bai. Normala den bezala klasera joan nahi izatea, eta askotan LGTBIQ fobiak erlazio zena dauka eskola porrotarekin. Nola aurre egin? Auzo argi izan behar dugu, estereotipoetatik dagoen oro, pariatu alduela LGTBIQ fobia. Osea, ez du, lehen esan duen bezala, ez duzu zertan benetan gay, lesbiana, transexuala izan behar, hori jasateko, ez da? Zure genero rolak ez ondo, zure genero rolak ondo adierazten ez baldin badituzu, gizarteak esaten duen bezala, pairatu alduzu. Orduan bultzatu behar duguna da bullying lesbo-transfobikoaren aurkako estrategia bat. Bazterkeriaren ondoriak erakutsi baditugu, egia da muturreko gauzak direla, baina nera bezalotan batzutan bere buruaz beste egiten dute, hori muturrekoa da, baina existitzen da. Protokoloak zehaztu behar dira eta aliantzak sortu behar dira, ez? Nola jokatu? Behar duen garrantzia eman. Askotan ezin dugu esan, hau aurren kontua da, ez da aurren kontu bat. Oso garrantzitua da, eta ezin dugu esentzunaren egin. Eta momentu horretan egin behar dugu esku hartzea talde osoarekin. Ezin dizkiegu arauak inposatu zergatik, bai. Egin behar duguna da gian da denon artean landu, beraiek ere konturatzeko. Ezin ditugu inolaz ere zuritu portaera bastartxarerik, ezin ditugu pare-parean jarri erasotua eta erasotzailea, eta hemen esango du gauza bat, hemen jarri genuen ez elkartu erasotua eta erasotzailearen familia toki berean. Baina beste egunean, Luis Arreizabal Arruabarrena eman zuen hitzaldi bat Donostin, eta hori ziren lankide bi aurkezten genero berdintasunean esteko gida. Eta hor kontatu zuen anekdota bat. Zelan behin elkartu zuten erasotzailearen familia eta erasotuaren familia, eta esan zieten familia biak gauzak elkarrekin egitea. Eta horrela konpondu zen erasoa. Orduan, deitu ziaten, betxu, gure gidan jartzen duena, ez da horrela, ez du esan nahi beti horrela izan behar denik, baizik eta modu asko daudela, eta agian batzoi funtzionatzen diena, beste ez die funtzionatuko. Gero, ezin gara kanpo esku hartzearen zai geratu, gu izan behar gara esku hartzen dugunak, ezin dugu pentsatu, kurtsoa amaitzear dago, norbaitek egingo du, parte aktiboa izan behar gara horretan. Erasotzailearekin ere, modu neutroan egin behar dugu, berak ere ulertu behar du, egoera, eta oso ondo azaldu behar da, txantxak ez direla, txantxak, eta txantxak ere LGTBIQ fobiak direla eta bullyingak direla. Eta bakoitzak bere ekintzen erantzulea izan behar du. Gero, erasotuarekin ari garenean, garrantzitsua da berarekin egotea, bere autoestima lantzea, jarraibide zehatzak ematea, ezin ditugu bere sentimenduak interpretatu, beraien bizitza da, eta ezin dugu horre suposatu erasotua izateko arrazoia. Gero, helduekin ari garenean, esamesei duten garrantzia eman, irainik ez onartu eta LGTBIQ familiekin hitz egin, beraiekin hitz egin, ez dakit, agian lagungarriak izan aldira, edo beraiek bai, bullyinga sufritu aldute, bi ama lesbiana bezala, edo bi aita gehi bezala, edo transexualak bezala. Gero hemen jarri geruen eredu bat, olan ideal da, eskola LGTBIQ lagun, eta, hemen agertzen du, dira egunerokotasunean zendu barko genituzkea bat kontu. Didez, eskoletako izen emate inprimakietan, ez dugu aita eta ama jarri behar bakarrik. Kontutan albar ditugu familia aniztasun guztiak. Ikastetxearen familia bieretan, ere ezin dugu horre pasatu, denak heterosexualak izango dienek, eta gian momentu hona da gaiari buruz hitz egiteko. Sexuen araberako bereizketa ez egin komunetan, hori txikitatek egiten badugu, egian errazagoa da handiak direnean ez egitea. Aldagelak ere bai, aldageletan kontu zibili bar gara, lehen esan dugun bezala ez badute aldatu nahi ulertutan hartu behar dugu. Gero izenak,
norbaitek esaten badu ez dela Iker, bera ilargi dela, ba ilargi da eta punto, ez, errespetatu behar diogu. Hau guztia lantzeko formakuntza bultzatu behar dugu eskoletan, ez? Gero bebai liburutegian, eskolako liburutegian, ba, gaiari buruzko liburu batzuk jarri alditugu, ingurune inklusiboak bultzatu behar ditugu, ba, lehen esan duan bezala pasioko pasaietan edo marrazkietan, eta euskararen garrantzia ja nahiko esan dagoela gaurkoz. Gida bukatzeko jarri genuen talde batzuen izenak, talde aktivista batzuen izenak, laguntza talde batzuen izenak eta kanpoko webguneak. Batzuk dira, askoz gehiago daude, baina behin sarean sartzen zarenean, ba, gehiago bilatzea errezagoa da. Gero bebai, material osagarria gehitu genuen, interesa duenaren txat, txostenak eta filmak. Eta norbait, informazio gehiago nebali madu bebai, ba, gure webonean begiratu dezake. Eta, jazta.